Bernardo Atxaga, Nevadako egunak du izenburu zure azkeneko lanak eta nik uste gure ikusle gehienek dagoeneko Durango pasatzen da badakite liburua zure Nevadako egonaldian oinarritutakoa dela. Baina nola deitu behar diogu liburu honi? Gaur egun dana da novela, baina enitzake ausartuko hau novel honi novela deitzen. Nola deitu behar diogu? Ez hori da horre egon da luzaro, ez, literaturan eta zientzia naturaletan, ez? Egon da alako klasifikazio gogo bat, eta egon da Linneok ezakizu landareak klasifikatu zituenetik handana klasifikazio batean. Gehienak, batez ere literaturan, gelditu dira pitxin bat, ama, esaten joan, emeretzigarren mendeko kontu bezala. Nik egila esan, hau niretako, hau da soinu banda izatea bezala, ezakizu, filme batean da soinu banda batez. Eta soinu banda horrek era askotako motiboak eta ditu, eta hau da soinu banda bat, hartu eta zinta bat bezala da. Netzako zinta bat ere, nik burun asko eukinun zintaren idea. Pedante jarri ezkeo esango nuke, baita ere eukinula gogoan serie matematiko baten idea. Hoi da, serie bat, izan daiteke infinitoa, hau izan daiteke infinitoa, eta serie horren barruan daude alako harreman batzuk, alako formula batzuk daude azpitik. Bestalde, iruditu zaigu ezohikoa dela zure orain arteko lanean, olako bilustea, edo beste modu batera esan da, eguneroko errealitatetik hain hurbileko lik ez dizugu ezagutu orain arte. Beti leku gehiago egin izan diozu fikzioari. Bai, egia da, baina agian gehiota gehiago mundu fantasmatikoa interesatzen zait. Esan nahi dut... Hori lehen ere, bai, Obabakoen garaian ere. Bai, baina hor dut zian nola baitz, fantasmak eta hor kanpoan zeudenak edo gogoeta bat haiei buruzkoa. Eta kasu honetan nik uste egin dut jarraitu, ez fantasma hola jakin batzuk, batzutan bai, esatako ume hilak eta horiek lehen dikarere nioan auzkan, ez? Baina kasu honetan izan da, jarraitu errealitate horrek nire buruan eragin dituen kaos txikiak ez pixka bat, eta fantasmak eta beldurrak eta... Alde batean uste dut, pozin hau, nik uste dut, segura asko inori etzaio asko interesatzen, nolakoa da idazlea, baina kasu honetan nik uste dut horra zaltzen naiz, nire moduan, eta uste dut nire modu hori ez dela oso estereotipatua, ez da oso ondo sartzen, euskal izakera estereotipatuen markoan. Gamma hortan. Ez dakit Eimis izan otezen edo Bila Mataz bietako bati behintzat irakurrita diot, idazlea sasoian dagoenean, uholdeak eta ibaiak ekartzen dion material oro erabil dezakela idazteko. Baizu, aurrena ez da izaten materialik, hori da. Idazle gazteak normalean ez dauka gaiik. Ez dakit ala gertatzez aion idazle oro hori, baina ni behintzatoi daukat goguan. Esango izut, nire bizitzan, nire aurreneko egun orrialdeak idatzi ditun eguna, egun handia izan zala. Ez zitzen iruitzen egun orrialdeako emango zunik nire esperientziak, eta esperientziak eta esperientzia horren, gogoetak eta esperientzia horren, eta baita ere jakituria bat, eta ordu nik uste dut alde batea ona da, seinale txarra izan arren, hori da, zuk behin 60 urte inguruko jira hori egiten duzunean, atzera begiratu, baina nik benetan, ez dut bukerek ikusten, ez dut ikusten 60 urte, ikusten dut 6.000, eta hor duen iruditzen zait, gaia daukadala, eta arazo bakarra da, gai horri egin esanguratzu, eta gai horrekin jokatu formakin eta esanguratzu egiten, baina gaia, sobera... Eta jerarkia nola antolatu behar da? Gai guztiak eta kontaera guztiak ez dute pixu bera? Bueno, narrazioa galako, esate baterako, baina danak lotuta daude, esate baterako. Guen dela gutxi izketan egin handa ipatu duzu amaren azkenekoa. Bueno, amaren azkenekoak ez luke... Esan dezagun, saioa hasi baino lehen, aipatu dizu dela zure amaren hileta dagoela hor kontatua. Baina hileta horrek ez luke eukiko, izan dezaken, ustez duen zentzu ba, aldez horretik ezpaien ezagutu Andre horren biografia, poliki-poliki, telefono deiekin bitartez.
Orduan, batzutan piezak txikiagoa dira edo ez hain esanguratsua, baina berriro noa seriearen idea. Serie batean zenbaki guztiak beharrezkoa dira, naiz eta batzuk ez dian hain senduak, ez? Baina berdin di, jo, hor serie horretan leku batzuk oso garrantzi handikoa dira. Eta beste batzuk dira transiziokoak, baina uste hori dela narrazioa benetan. Eta gero betiko zure gaiak, ezta, ikusten ditu, boxeolariak hor daude, uzkudun hor dago, ez daki, desertuaren erabilera badago, baina Etiopia ere idatzi zenuen, gazte zinelarik, esan nahi dute, badago olako bai. Itzultze bat, ez? Etengabea. Bai. Zure buru barneko ahotsak eta... Bai. Bueno, azkenean, esango genuke, persona, eta ginola esan. Osatuz doala, ez. Azkenean, hor batzutan aipatzen da bezala, hor aterako da alako marrazki bat. Ez dut uste persona batek marrazki asko eduki ditzakenik, baldin da, espadoa, ez dakit nola esan, espadoa, ba, beste batzuen kloniko izaeratik gan. Nik uste dut persona marrazki bat egula eta orduan marrazki hori, ba, hobeto, nik uste gio eta hobeto egiten dugula, baina nik ez dut uste, nik marrazki bat daukat. Ba, ia, esango nituzke, marrazki horren 20 aldiak edo 20 puntuak esango nituzke, eta horrekin jokatzen dut. Hala ere, bi gauza berri edo bi gauza guztiz nabarmen egin zaizkigu, lehen ikusi ez dizkizugunak gaien aldetik. Bata da, eriotzarena, hurbilekoen eta lagunen eriotza, bueno, aipatu izan duzu, baina ez hain nabarmenki, hemen bezala. Eta iruditzen zaigu hori berria egin zaigu, ezta? Eta horrekin batera pederasta bat agertzen da. Ikusten zaizu horrelako beldur bat bezala, agian aita zarelako, aurrekin jun zinelako Nevadara, baina pederasta batek bisitatzen du liburua astapenetik ia bukaera arte. Bueno, arrazoi duzu, baina esan bizut handia hemen, eh? Segurazko, pederastaren personaiak eta gaiak segide izango du. Zer geota sinistu hau nago, pederasta dela gure gizarte, nahi baduzu deitu postmodernoa, nahi baduzu globala, gizarte honetan da, ez dakit nola esan, 12 sujet baldin badaude, ba, bata da pederasta. Pederasta da gure kultura, bakizu batzutan izaten dira personai batzuk, ez dakit nola esan. Ba, esate baterako, nola esan, gantzak entzaile, bueno, sakamantekaz. Esateke no. Bueno, ark ontzi batek bezala jaso itezun garaiko beldurra. Bueno, nahi irutze zaiz, gaurko sakamantekaz, dala, pederazta. Eta oso garbi, gau, nik ez dut hori, nola esan, gogo eta hori ez dut egin modu teorikoa, bakarri, bentsat, gero izan da, liburuan ikusten bezala, nik oso urbiletekan ezagutu dut horrekin lotutako, ba, hilketa bat, esate baterako. Bueno, gogorra, ba, estonagarria, harri-garria izan zen erezako, irakurri Rino Gazeten, poliziak dei egin zilela gure auzoan bizi ziren pederastei, oda, pederastei kartzelan egondakoei eta bar, aurretikan, eta gure duzu duzen handia, eta 34 persona izan zirela galdekatu. Zuen inguruan. Orduan, esatezu, ba, zozera, eta, bueno, nik uste dut, personai horri jarraituko diot, horri emango dio segida. Berriz, ja, Paulino Uzkuduni ez diot emango, mustro hori, erabat daukat, ja, hola segitituko. Ba, ez daki sinetxi edo ez, zure segidak, akordaten naiz azkena, Zazpietxe Frantzian, idatzi zenuenean, nik esan nuke, araututako novela klasiko bat, nola baita esateko, segida... Personaiak ez ziren klasikoak, eh? Ez, oia, segida emango zeniola, esatzen duen, ari segida emango zeniola, eta ara, beste gauza arras desberdin batekin zatoz, behaz, ez dakit nik pederastarena, baina ikusi dugu baita ere, hemen, itzaldietan da artikuluetan, Jon Miranderi eman diozula egurra aurbesoetako agatik, eta liburu honetan, bereziki Nabokovi ematen diozula Lolitaren... Ez duzu uste zure itxutasuna dena? Bueno, nire urreko apustu baina aipatu duzu. Apustu gazi darra dut. No, esan baitute, osti barrena, ba, pieza asko kendu ditu dela, ez? Kendutako pieza horien artian zeuden Nabokovi eskenitako bi proiektil. Hala erutxik. Bai, uste dut,
hori egingo dut urrena. Agian itzulpenean bertan, ez dakit. Ez, bueno, esate baterako gogoeta bide handia da Lolitak ze estatus hartu duen, eta nahi iritziako inork ez duelako irakurri, hori da, oida, estatus bat izateko ez badu inork irakurri, sekulako abantaila da. Jendeak ikusi du filma ez du irakurria. Eta nire kasunetan, naiz eta euki, nola esango nizuke, naiz eta euki nire, dakit, nire arazuak, moralak, naiz horrekin sartzen, oso novela txarra da. Oso novela benetan penagarri ja bere konstrukzioan eta dena. Eta orduan, zergatik ote novela hori kanonan, bueno, hori lotzen da pederastiaren oinarriarekin. Eta egina dauzkat testuak, bi testu dauzkat eginak, aztertuta, izan da nekagarria benetan, eta aspergarria, eta nazkagarria, Lolita behin da berri irakurri dut, eta bueno, da disparate bat novela hori. Hau uste genuen Naboko gogoko zenuela, Miresi Koleta eta olako hitzak, bueno, zeure eskutik? Ba, baina idazle nik Naboko, bueno, hoi agian bigarren galdera litzateke, baina horrenekoa da Lolita, eta nik uste dut benetan ba Lolita dela novela. Jakina, oaingo testu honetan nik behar nuen Lolita batez ere pederastiaren gaia hor zegoelako, eta bueno, gauza batzuk beste lezintzialako adirazi, baina ez, gero, ba, bueno, horrekin hasi nintzen da, ba, segurazko aterako dut, bueno, egina dauzkat, baina nituen atera bat, desorekatu egiten ziatelako. Beste gauza bat, Nevadako erregistroa bat da, hau, hango desertuak, eta hango bizimodua, hango lagunak, hango inguruak, hango bizikerak, baina American Way of Life horren hori ere etzaizu hain, hain zure egin, ez da? Nik ez dut egin alako juzku teorikorik, eh? Nik ne ustetan, nik han sentitutakoa, gertatutakoa, jaso dut, nik ez dut asmatu hilketarik, guetxe horrean gertatu zen. Orduan, esan nahi dut, ez dut asmatu pistolaren zi, ez dut asmatu... bueno, bakarra deri, kalean jenderik ez, oinez, horrako gauzer, desolazio batzuk, ez da? Interpretatu egin dut, hori da, azken batean zure temperatura, ez, ba, pixka bat, nik sentitu egin dut, ez, bueno, temperatura batzuk sentitu ditut eta haiekin jokatu dut, baina ez dut eduki, gero lehengo gunean Bill Douglasekin hizketan esaten dut, ez dakit, agian irakurriko duzu eta irudituko zaizu oso Nevada iluna atera dela, baina ez dut egin alegin berezirik eta izan da jaso impresioak, interpretatu nire buruarekin. Nire buruareagian, batzutan, pasarte ilunetan ibiltzen da, ez? Poemak ere aipatu dituzu, liburu honetan behin baino gehiagotan. Ari zara, poemak idazten, ikusiko dugu Atxagaren poema liburuik, ze azkeneko aldiz elkarrekin ginela, beste hasi zinen poeten kontra izketan, baina zu barruan poeta bat dara mazu. Poetan aurka, ez da itzein behar, Nagoko ben aurka, Lolite gazteatik bai, baina poeta gizakoen aurka, ez da. Bueno, nik idatzi nuen Paradisoa eta Katuak, eta zehazko nik gaur egun poesiaz pentsatzen dudana hildo horretatik doa. Ez halako, baitere hori da soinu banda bat, eta hor nahazten dira oso materiale desberdinak, ez? Eta nik agian hola ikusten dut. Esate baterako ez dut ikusten poema segida bat, poema liburu. Koldo Izagirrek atera du orain, irakurtzen ere ez da, ondo, gustatzen zait, poema batzuk asko. Baina nik ez dut ikusten eburu ba, poema segida batean. Ikusten dut alako hori, soinu banda bat. Eta baleikean poema bat egotea. Hori da, hori da. Hori, hor, poeren aurka asko hitz egin zuen Gombrowiczek. Behin irakurri nion azpimarratu nuen. Eta esatzen zuen, gure impresio estetikoa edo, emozio estetikoa, emozio estetikoa. Oso lotuta zela ustegabearekin. Eta bera kontatzen zuen pasarte bat, Buenos Airesetik pasiatzen, eskina batean sartu, eta bapatean entzun pianoa, eta nola unkitu zen, eta esaten zuen, emozioa lotuta dago ustegabearekin. Orduan, poesiakin ere nik gutxi gura gara, gutxina uste duzun tokin, azaldaiteke poema bat. Eta uste duen egila dela. Eta ez zaita inbeste gustatzen poema bat beste batearen atzetik, eta pixka bat... Behartua. Bai, pixka bat iruditzen zait bortxatua gauzarik. Erki, ba, Bernardo Atxaga, poza handia da guretzat zu hemen hartzea, eta
beti bezala, bueno, honezkero lagun zaitu saioan da, eskerrik asko bueno, gurekin izateatik. Eskerrik badakizue, Nevadako egunak, Bernardo Atxagaren azkenengo liburua, Pamila, etxean aurkituko duzue.